Bueno, nik Kristina naiz, eta nator Mendarotik, Mendaroko Gazte Asanbladan izenean. Ni Aroa naiz, eta nahi eta biok gatoz Debako asanbladatik. Ni Irati naiz, eta Aibarko Gaztetxetik handator. Aurkeztuko duna da, maiatzako 29 eta 30ean Elorrixo ningo dian gaztetxe eta Gazte Asanbladan topaketak. Eta pixkatori azaltzea gatoz, nola sortu den proiektua, eta nola eraman dana pixkat aurrera, nola batu geran Euskal Herriko Gazte eta Gazte Asanblada asko, gaztetxe eta Gazte Asanblada asko, eta proiektu hori pixkata azaltzeko dan artean. Baita, gehituko nuen ere bai proiektua azaltziaz gain ere badala hitzaki on bat, pixkat Debabarrenako Gazte Asanbladak elkartzeko eta gure artean ere bai harremantzeko eta etorkizun batean sortzen gabizen zaretze hori lehengo pauso moduan edo. Ikusten genuen, badatorra hausnarketa batetik ikusten dugula geroz eta zailo dela, pixkate modu independentian antolatzen gabizen gazte eta espazioak geroz eta zailo daukagula. Badagola okupazioaren aurkako ofentsi bat ematen, desalojuak ematen dialako gaztetxeetan, kriminalizazio kanpaina bate bai, izunak, administratiboki ere bai geroz eta zailo daukagula alternatiboki, antolatzeko edo proposamen alternatiboak eraikitzeko eta bestelako eredu bat nolait sortzea aisialdi aldetik edo espazio politikoak geure ganatzea ere bai gazteontzat. Ikusten dugu hortik utxune bat dagoela. Ikusten dugu utxune bat eta gainera aprobetxatu nahi dugu bai Debabarrenan da bai Euskal Herri mailan azken urteetako saretze falta bat ikusi dugula eta pixkatu gure artean komunikazioa gehiago duteko eta gure artean pixkat batzeko eta horrekin erantzun bat emateko jasaten nahi geran guztiari. Nola baita indar erakustali bat ere erakusteko gaudela, gazteok antolatzen gaztetxetan eta beharrezkoak direla zentzu horretan. Hori Gazte Asanblada askok ez daukate oraindik espazio horik, orduan bai. Batzuk gaztetxe espazioa dakabenak eta beste batzuk adibidez espazio hori oraindik lortu ez dutenak o kanporatuak izan dianak ere espazioetatik. Orduan noiei ere leku bat eman martzaile, iruditzen zaigu leku bat eman martzaiela, gaztetxe eta Gazte Asanblada topaketa egite. Hori nahia hor dagolako, gaztetxe bat izateko. Taldea dago, kontua da espazioen beharra. Antolatzen gera, asanbladen bitartez, hau da, ez dago talde motorrik topaketa hauek antolatzeko eta erabaki guztiak asanbladetan hartzen dira, hau da, asanbladetara igual Euskal Herriko Gazte Asanblada eta Gaztetxe ezberdinetako representantiak, juten dira, asanblada behin herriko eta auzoko asanbladetan hartu dian erabakiak eramaten dituzte asanbladetara eta hor guztion artean eztabaidatu eta erabakitzen ditugu burrengo pauzuak zeintzuk izango dian. Ordan, guztion artean edo modu demokratiko batean hartzen dira erabakiak. Bai, oso horizontala esaten da. Bai. Gero ere baude musika taldea, lana ere banatzeko ere bai. Eta hor interesen arabera eta esperientziaren arabera eta zautzen arabera jendea banatu izan da. Hori ere pixkat azeleratzeko gauza. Debabarrena mailan, Iratik lehen esan duan bezala helburua bada pixkat orain dela 2 urte igual lortu ez genuen zaretze hori ematia berriro gure artean, jarraipen bat ematia eta igual hori realitate baten bihurtzia ez, igual ez dakigu indiokan ze formatan emango da, baina gure artean kontaktua mantentzia, batez ere igual udara begira adibidez, ze laguntza behar dugun eta hori gure artean laguntzeko, materiala, hausnarketa konpartitzeko eta gaztetxe bat igual arrisku egoeran baldin badau edo, defentsa hori danon artean eman alizateko, ikuste. Ez dakigu indiokan. Ezagutzak be aldia partekak. Hori da. Gu jakitzen badau ez dakize gaztetxekoa konpontzen tal, beste asanbladei be erakutsi aldotzago. Eta tema elektriko, ala jokiz, edo zer gauza. Ezagutza hori partekau aldo gure artean, gaztien artean, gero datozen
pertsona berrixak asambladan bebai ezagutza horiek eukitzeko. Hori gure harremanak sendotzeaz gain ere kontuan hartzukola espazioa eta elektrizitatea eta hortaz jakitea dela. Bai, eibarkoak dira oso manitak, ordan batez ere. Hobenak. Eta jakintza hori pasatzea eta oso interesgarri ditzen zaigu. Gehien bat animatzeko asambladetan parte hartzera, oin izan dugun bezala ez dugu hortzak egiten, ez? Osa, ez goaz zuen atzetik, zeinoke gure gana batzera gonbidatzen zaituztegu, eta horren arira ere topaketetara etortzera, animatzeko eskaera bat egite izuegu, eta aurkezpen ere, bai, klaro, hori hau dana ikusi ahal izateko. Aurkezpenera etorrita, ni ustot, dala, como una vía, hau guztixe ikusteko. Barrutikan, por lo menos, pizkatxo bat, zedan gaztetxe bat. Ze nahi da benezan gazte asamblada baten barruan egotia. Eta pizka bat jakitzia, tipo de, ze jende mota da, eta igual enkajo. Igual, pentsamendu hauek ondo etortzen jataz, nire bizitzan pauso bat aurrera itxeko, ala, ez dakit. Osea, pixka bat, zure pentsamenduak behi aldatzeko, esa rutina eta sare sozialak itxen daben lan txar horren bia de eskape bezala ukitzeko. Bai. Aurreritziak alde batera usteko. Eta etorri ezagutu gaituzu. Lehenengo ezagutu inbar da jendea aurre iritziak aukitzeko. Osa, iritzi bat aukitzeko jende horrekiko. Orduan, ezagutzera gonbidatzen zaituztegu bintzat.